Iraitz Arrospide, Bilabonatarra, 36 urte, eta azkeneko 16 urtetan, eliteko korrikalari moduan zabiltzana, ongi etorri, segi pelotan txokora, badakizu, zer esan nahi duen segi pelotanek? Ez dakit ez. Segi pelotan txoko berria dugu, eta esan nahi duena da, konstanteak izan behar garela, gure bizitzan, edo zein helburu dena delakoa ere, izan kirolean, izan bikote harreman batean, izan lanean, sinisten duenik benetan, konstantea denari emaitzak iristen zaizkiona, sinisten duenari emaitza iritsiko dela eta horretarako lana jartzen duena konstanteki, beti emaitzak iristen direla. Hortan sinisten dut eta horregatik segi pelotan izena, txoko honi. Zu, korrikalari modura, badakizu, beharrezkoa dugula, balio hori, konstantzia, bai korrikarako, bai kirol helburuak lortzeko. Zenbat markatu du zure bizitza, konstantziak? Asko esango nuke ez. Esan bezala, ez bakarrik kirolean, baizik eta bizitzan orokorrean ez. Konstantzia egunerokotasunean hor dago, eta arrakastatxoa izan nahi duenak, konstantzia bere lagun izan behar duela esango nuke ez. Eta kirolean zer esanik ez. Nik uste oso garrantzitsua dela, konstantzia izatea. Zureitz, korrikalaria zaitugu, baina, lehenik eta behin, igerik eta munduan hasi zinen, eta nolatan egin zenuen aldaketa hori, igerilari izatetik, korrikalari izatera? Nahiko kuriosoa da egia esan ez. Garai hartan, guretzat 18-19 urte, unibertsitatean hasi nintzen urtea izan zen, okerrez banabil, igeriketan nahiko maila altuan ibiltzen ginen garai hartan, batez ere entrenamentuei eta sakrifizioari dagokionez, eta egia esan gero eta gehiago entrenatu behar genuen, aurreko urteetan saio bikoitzak egiten genituen, goizean, arratsaldean, astean bitan agian, unibertsitatean hasi nintzen, nahiko lan, urte berria aurrera ateatzen, eta pixkat hori izan zen arrazoia ez. Nik maila altuan jarraitu nahi nuen, baina ikusten nuen ez neukala errekurtsorik, ez neukan denbora eta behar zenik maila hartan jarraitzeko ez. Orduan, pixkat hori izan zen erabakia igeriketa uzteko, eta gorputzak berehala eskatu zidan, zerbait egin behar nuela, eta orduan, naturala izan zen korrika egitea, niretzat izan zen zerbait, azkarra izango zena, denbora gutxi eskatuko zidana, eta arropa jantzi, korrika egitera atera, ordu erdi bat, 40 minutu, etxera bueltatu, eta kirola eginda ez, osasuntsu mantentzeko, eta beste helbururik gabe, hasiera batean behintzat. Zure hasiera eta hitz egin dugu, datorren igandean dugu, Behobia Donostia San Sebastian lasterketa, hortan noski parte hartuko duzu, zure denboraldietako helburuetako bat behintzat hortxe dago. Lehenengo aldiz parte hartu zenuena 2008an. Zer izan zen zuretzako lehen aldiz parte hartu eta hainbeste gustatu zaizuna edo zure buruan klik bat egin zuen eta zentzuna, ostras, niko, ontara da, dedikatu nahi diat. Egia esan zaila da egun konkretu bat markatzea ez. Behobiako lehenengo urte hura ere berezia izan zen ez. Berezia izan zen, baina esango nuke ikuspuntu desberdin batetik ez. Urte hartan oraindik ez nego ni prestatuta behobia bat egiteko ez. Beste askok bezala, helburua jarri, denbora gutxirekin prestatzeko, eta erabaki nuen behobia bat egin behar nuela, ordura arte oso gutxi entrenatzen nuen, eta erabaki nuen egin behar nuela ez. Baina, egia esan gogoratzen dut belauneko minez, behar zena entrenatu gabe, eta asko sufritu nuela ez. Gogoratzen dut gantxurizketa ere oinez igo behar izan nuela, eta urte hartan bukatzea zen sekulako arrakastan eretzat ez, bukatzea. Hortik aurrerakoak hobeak izan zidan. Aipatu duzuna, helburua jende asko jartzen ditu, Behobia behin jende asko egiten du, apuntatzea, baina zer egin dizu zuri min horiek eta jasan eta jende asko egiten duen bezala utzi beharrean, jarraitzea, konstante izatea? Nire kasuan, egia esan askotan haizea alde izan dut ez. Haizea alde izan dut esan nahi nuke, korrika egiten hasi nintzen hobekuntzak naturalki etorri zidan ez. Hasiera batean oso gutxi entrenatzen nuen eta azkar hobetu ez. Orduan horrek asko laguntzen du, erreisten ditu gauzak, gero eta sakrifizio handiago egiten, konstantea izaten, horre guztiak lagundu egiten du nik ustez ez, haizea alde izateak. Orduan, nire kasuan, etapa nahiko aurreratu bat izan arte, ia esaterako elitean sartu arte, beti haizea aldeko izan nuen ez. Ez nintzen lesionatu, markak hobetzen dituen, gero eta gehiago entrenatzen nuen egia da, baina gauzak errexateatzen zian ez. Horrek, gauzak nahiko errexe egiten ditu ez. Baina egia esan behar da baita ere sakrifizioak
handiak izan diala beti, ez? Korrika hasi nintzenetik, esate baterako, gaur egun arte sakrifizio handiak izan dira, bai. Beti esate duguna, satisfaziorik ez dago, sakrifiziorik ez baldin badago. Zeintzuk izan dira egin behar izan dituzun aldaketak, sakrifizioak, nahi zenituen kirol helburu horiek lortzeko? Bueno, momentu ezberdinetan, esango nuke, sakrifizio ezberdinak egin ditu dela, ez? Hasiera batean, sakrifizioak gehiago daude lotuta, bakoitzak bere buruarekin duen, muro edo azkenean armaia hori pasatzeko, ez? Zure buruak askotan lasaitasun bat nahi du, ez du nahi egunerokotasunean sufritzeko rutina hortan sartzea. Beste etapa batean, esango nuke gaur egungo etapa honetan, agian ez da hori niri gehiena zailen egiten zaidana, baizik eta gauzak uztartzea, ez? Familia daukat, lana, entrenamentuak inoiz izan diren gogorrenak eta luzenak dira. Orduan hori guztia uztartzea eta horrek suposatzen duena, ez niretzako dena, baizik eta nire inguruan dagoenei suposatzen diena. Niretzat hori da momentu honetan agian gogorren egiten dena, ez? Momentu ezberdinetan esan bezala, etapa ezberdinetan zaitasunak desberdinak izan dira nik uste, ez? Eta gaur egun batez ere hori da, ez? Uztartze hori eta familian ahalik eta inpaktu gutxiena erasatea, ez? Noiz esango zenuke sakrifikatu dela gehiago iraitz? Bere kirol ibilbidearen lehen urteetan edo azken urteetan? Bueno, era ezberdinetara, ez? Nik uste dut azken urteetan sakrifizioa handiagoa izan dela. Handiagoa izan dela alde batetik fisikoki gehiago eskatzen dudalako nire gorputzari, azkenean egia da iritsi naizen mailara iristea asko kostatu zait, konstantzia handiarekin iritsi naiz, agian beste batzuk iritsi dira kalitatea handiarekin, ni lana handiarekin iritsi naiz. Eta beti iritsi naizen lekutara lan handiarekin iritsi naiz, ez? Orduan, hori hobetzeko, maila horretan egoteko, beti sekulako sakrifizioa eskatzen du, lan handia eskatzen du, eta nik uste dut gaur egun hori lanarekin uztartuta eta esan bezala familiarekin, bi ume ere badauzkagu, zailtasunak handiak dira, ez? Eta batez ere, familiari ere nahi dezula denbora bat dedikatu, eta hori guztia aurre egitea horri guztiari, nik uste sakrifizioa handiago dela orain. Kirolaldiak beti hautaketak egin behar izaten ditu. Niri ez dakit sakrifizio hitza den egokiena, baina zerbaiteri bai esaten badiozu, beste zerbaiteri ez esaten ari zara, ez? Zer izan da zuri min gehiena egin dizuna, kirolagatikan zer utzi behar izan duzu, eta zer da zuri min gehiena egin dizuna, hau egingo nuke, baina ezin dut egin edo ez dut egin behar, edo ez dut egin nahi kirol helburu hauek lortu nahi ditu garako. Bueno, horre ere garaiak, ez? Hasiera batean, parranda gutxo egiten duzu, aldameneko lagunak hor dabiltza parrandan, asteburuan, zu ere batzutan bai, baina beste batzutan ez, beti garbi dago askoz gutxiago, askoz ere gehiago zainduta. Garai ezberdinetan gauza ezberdinak, ez? Gaur egun niretzat da familiarekin denbora gehiago ez pasatzea, ez? Ez gehiago lagundu ahal izatea. Nire emaztea esate baterako arratsaldetan umen kargo egiten da, otorduak, gauza asko dira, nik entrenatzeagatik beste pertsona batek, kasu honetan ere emazteak, egin behar dituen lanak guzti hau aurrera ateratzeko, ez? Zen ez da benetan erresa, maila altuan egotea, lana egitea, korrika egitea eta guzti hon ateratzea. Orduan, sakrifizio hori oso handia da eta nik uste hor balantza hortan oraindik ere gaur egun kirolari ematen diot hor bultzadatxo hori, baina bestaldetik oso garrantzitsua da daukadan zama esango genuke, ez? Zenbaten uste duzu dela garrantzitsua kirolaria ingurugiro egoki baten egotea, sakrifizio horiek txikitxago izan daitezen? Aipatu dituzu lagunak, badakigu lagunak parrandan ateratzen badira, kirolariak nahi izaten du joan. Aldiz, beste kirolari batzuekin juntatzen baldin bada, kirolari horiek normalean ez dira parrandan ateratzen, orduan ez du barne gatazka hortan sartu behar, ez? Edo emaztea aipatu duzu.
emazte batzuk onartzen dute, kirolera dedikatzea zure orduak, beste batzuk eluketu onartuko, orduan hor eztabaida eta sakrifizio orduan bai gogorrago izango litzateke, ez? Uztartzea hori dena. Zenbatean uste duzu dela garrantzitsua kirolariak bere errendimendu maksimo ateratzeko, inguru giro egokia edukitzea? Ba, oso garrantzitsua dela esango nuke, ez? Bai gustatuko ditzaidaken niri esatea lehenengo bakoitzaren baitan dagoela, ez? Pertsona batek izan lezake ingurune oso egoki bat, dena bultzatzen duena zerbait egitera, baina bere baitan ez badago hori ondo sartua bere buruan, bere mentalidadean alperrik izango da, ez? Baina bai egia da, bi pertsona kondizio berdinean, ez? Eta batek ingurumen aldekoa eta besteak ezain aldekoa sekulako diferentzia diala, ez? Adibidez, esango nuke, ez? Lagunak zuk esan bezala, laguna badi batzu parrandan ateratzen dianak, horrek beti dauka gatazka bat, ez? Barne gatazka bat kirolari horrek, ez? Aterako naiz, ateratzen naiz, kalte egingo diot, baina ez baniz ateratzen lagunekin ere ez naiz utxe egingo diet, ez naiz kunplitzen ari, bestalde familia batekin, ez? Ez da berdina, familia daukan pertsona bat, umeak dauzkan pertsona bat, edo familiarik ez daukan pertsona bat, ez? Agian, kirolean zentratuago egon daiteke, ez? Ez baukazu beste zereginik, zentratuago egon zaitezke. Lanik ez badauzu ere, eta kirolan sartuta bat zaude uneko unean ere, zentratuago egon zaitezke, ez? Baina egia esan, bakoitzak daukan egoera dauka, eta egoera hortaz baliatu behar du, ahalik eta bere gauzak eginez, ahalik eta gehien ateratzeko, ez? Bere errendimendu maksimo ateratzeko. Esan duzu, gako azkenean norberaren dagoela, zer behar du kirolariak? Zerbait balio bat, esango bazenuke, hauxe behar du kirolariak, bere honen ateratzeko? Bueno, gauza asko harritu ez, kirolari batek bere honen ateratzeko. Hasi kualitate fisikoetatik, doaiak, ez? Genetika, baina horreta badakigu eta hor egune ondo demostratuta dagoenez, horrek bakarrik ez du ematen, ez? Ez du ematen goi mailan onena izateko edo honen artean aritzeko ez du ematen. Eta horretaz gain behar ditugu beste faktore batzuk, ez? Mentalidadea, ambizioa, sakrifizioa, egunetik egunera batak bere buru hori bultzatzeko ahalmen hori, ez? Oztopoak etortzen dianean, oztopo horiek gainditzeko indar hori baita ere, indar mentala, ez? Esan bezala, azkenean haizea alde daukazunean oso errez doaz denak. Eta haizea kontrako denean, orduan nabarmentzen dira desberdintasunak, ez? Batzuek esaten den bezala, ez? Toalla bota egiten dute eta beste batzuk jarraitu, ez? Hori nondik dator, ez? Ez dakit ze parte hori ere genetikoa den, ze parte gurasoek eta heziketak emandakoa, nik uste denak baduketela bere faktorea eta guzti horrek bakoitzaren mentalidadea sortzen du eta hori kirolean eta maila altuko kirolean ezinbestekoa da, ez? Hori maila altuko izatea. Gauza asko aipatu dituzu, baina garrantzitsuen esan duzu, bakoitzak duen altxatu, ikasi eta jarraitzeko barne balore hori, ez? Konstantziaren balore hori. Gogoan duzu zure ibilbide honetan momentu gogorren bat eta hortik altxatu zarena, ikasi duzun eta indar berritua atera zarena eta zer bultzatu zituen momentu horretan, esaten den bezala, pelotan jarraitzera, konstantzia horrekin jarraitzera, dena beltzegoenean. Bueno, egia esan, aurretik uste esan dutela, ez? Hasiera batean eta denbora askoan haizea beti aldeko izan dut, ez? Eta niretzako suerteko izan naiz, haizea aldeko izanez, iritsi naizela maila altuan egotera, ez? Agian nik ez dakit zer gertatuko zen, hasiera batean, hasi eta jarrai segituan arazoak izan banituen, ez? Ez dakit. Nire kasuan sortea, ni beti esaten dut sorteko izan naizela, ez? Orain dela 5 urte esango nuen, zeharo suerteko izan nitzela, orain esaten dut, suerteko izan naiz, baina nik ere izan ditut nire arazoak, ez? Azkenean lesio oso edo nahiko larri bat izan nuen, momentu jakin batean ez nekien korrika egiterik izango nuen gehiago, ez nekien maila altuan egoterik izango nuenik, eta momentu horietan noski zaila da, ez? Azkenean ez dakizu, pena merezi duen
berriz ere sakrifizio horiek egitea, gainera jakinda puntu batean zaude non dagoeneko familia daukazu, lana daukazu, ze puntutan daukazu behar hori, ez? Oztopo hori gainditu, jakinda, ez dakizu, lesioak utziko dizun, ez dizun utziko, benetan panorama beltza daukan, ez? Eta niretzat, lesionatu nintzenean, hasierako asteak, hasierako hilabeteak mina handikoak izan ziren, non kirola egia esan bigarren puntu batera iritsi zen, non lehenengo zen mina kentzea, ez nuen pentsatzen etorkizunean, baizik eta mina kentzean, ze benetan mina izan nuen, pubiseko lesioa baten ondorioz, eta fase hori pasazenean, ja mina pasata, errekuperazioan edo hasi nintzenean, segituan etorri zitzaidan nahi bat, ez? Eta nahi hori zen aurreko maila horretara bueltatzea. Eta niri horrek bultza izan dit, ez? Horrek bultzan hau, naiz eta gauza asko izan, hori esan bezala familia, lana, eta gauza guzti horiek izan da ere, oztopo guzti horiek egon da ere, aurrera egiteko berriz ere asko kostata, denbora asko eman da, horrela bueltatzen edo iristen saiatzeko, ez? Eta hori izan da nire mentalidadea. Aipatu duzu mentalitatearen garrantzia. Zenbatean uste duzu dela gakoa, kirolari batek bere rendimendu maksimo ateratzeko mentalki ondo prestatu egotea? Oso garrantzitsua. Askotan komentatzen dena, ez? Doaiak garrantzitsuak dira, eta garbi dago, kirol guztietan ikusten dugu, ez? Askotan, batzutan jakin gabe ere komentatzen dugu, ez? Honek bai doaiak, eta gaian ez dakigu, ez? Zenbaterainoko saiakuntza dagoen horratzean, ez? Eta batzutan egia da, juzgatzen dugula jakin gabe, ez? Baina beti ez, badakigu, ez? Askotan baita ere, kaso batzutan pertsona bat doaia handia ditula eta arrestasun handiagoak, ez? Kirol bat egiteko eta arrakastatxoa izateko kirol hortan, ez? Beste batzuk berriz sakrifizio handia behar dute eta horretaz gain doai batzuk noski horretara lortzeko, iristeko, ez? Nik uste oso garrantzitsua dela maila altuan egoteko eta honen artean ibiltzeko bigarren hori, ez? Doaiak izan eta gainera mentalki oso prestatuta egotea. Noski, batzuk doaiak berezkoak behar du, baina gero hori dena pulitu behar dago, ez? Entrenatu behar dago, arlo mentala ere bai. Nora landu du Iraitzek arlo mentala? Zergatik, aipatu duzu momentu zailak etortzen direla, lesioak, ez? Eta momentu horretan alde batetik etorriko zizun, itzuli nahi dut lehengo maila berdin ematera, baina zalantzarak ere etorriko ziren lortuko aldut, eta min hau, eta pena merezi aldut, eta familia dut, ez? Zalantza horietan, nola egin zinon gogor zeure buruari, nola egin zinon aurre eta lortu bultatzera maila berdina edo beha ematera? Bai, esan bezala, ez? Azkenean hori, esango nuke nire mentalidadea da, ez? Azkenean superazio hori lortzea eta azkenean niretzat da reto bat jartzea eta reto horri aurre egitea, ez? Aurre egitea eta lortzea, ez? Ze pentsamendu erabiltzen duzu momentu horretan adibidez edo lasterketan zoaz? Eta ikusten duzu denboraz kanpo zoazela? Edo eta oinazpean bapeak ateratzen zaizkizula edo bikia igotzen ari zaizula? Zein da zure pentsamendu etortzen dena eta bultzatzen zaituena jarraitzera, sufritzera eta gero barne lasitasun hori sentitzera? Zein da pentsamendu hau zer erraminta erabiltzen dituzu? Azkenean niretzat kasu horiek benetan gertatzen dian kasua dira, ez? Eta egunerokotasunean daude eta ez dira errexak, ez? Horri aurre egiten, nire kasuan horrelako zailtasuna ditu danean saiatzen naiz nire buruari gogor egiten, ez? Animoak ematen. Zer esaten diozu zure buruari? Askotan, sufritu berdek hor, eta eman eta jarraitu, ez dek asko falta, horrelako gauzak, ez? Bakoitzak bere buruari emandako indar horiek, esan gabe, ez? Azkenean bakoitzak bere barrutik pentsatze dituan gauzak, baina bai sufrimentu hortan, bai saiatu, pixkate min hori alde batera utzi eta jarraitu, ez? Jarraitu eta jarraitu. Hori izango ditzake, ez? Mezua, askotan nire buruari ematen dio dana, zailtasunak agertzen dianean, ez? Hori da zeure buruari ematen diozu mezua, eta zein da
korrikalari gazte bati emango zionoken mezua zuk Iraitz? Korrikan hasi dabilen eta zure ibilbide berdinak egin duen gazte bati. Bueno, azkenean pazientzia, lana, sakrifizioa, konstantzia. Hitz asko daude, ez? Eta balio asko. Esan daitezkenak balio asko. Bueno, azkenean denboraren poderioz lortzen den gauza bat da, ez? Azkenean maila jakin batera iristea, batzuk erresago, beste batzuk gehiago kostata, baina nik uste horiek guztientzat balio duten hitzak direla, ez? Konstantzia handia behar da, eta batez ere, korrika bezalako kirol batean, erresistentzia handiko kirol batean, konstantzia da, beharrezkoa den gauza bat. Eta konstantzia hori ez da bakarrik mentalki daukagun konstantzia bat, da konstantzia bat fisikoki ere behar deguna. Ez du zertarako balio mentalki oso gogorra batzea eta oso konstantea, baina bi astero lesionatzen ari batzea, ez? Orduan, pixka bat, konstantzia horrek denetik etorri behar du, ez? Dena bildu behar du, eta sakrifizioak egin behar dira, hori lortzeko, ez? Azkenean, fisikoki ondo egotea eta ez lesionatzea, agian lotua dago ze elikadura daukagunekin, ez? Orduan, konstantzia hortan baita ere sartzen da, elikadura ona mantentzea. Agian zer ikusi dauka ez degulako behar bezain beste deskantsatzen. Eta horregatik lesionatzen geha behar baino gehiago, ez? Orduan, konstantzia horrek baita ere baduka zer ikusia zenbat atxeden hartzen dugun, zenbat lo egiten dugun, eta hori egunez egun, hori da desberdintasuna edo diferentzia ematen duena, ez? Orduan, gazte bat izesako nioke guzti hori, ez? Ez da erresa, eta azkenean gauzak pixkanaka esan behar dira eta pixkanaka jarri praktikan, ez? Ez da erresa pertsona bati, ohitu gabe dagoen pertsona bati, guzti hori bota, eta esan mentalki izan behar duzu oso gogorra. Eta gainera, sakrifizioa izan behar du zure balorik garrantzitsuena. Etenik gabe jarraitu behar duzu egun bat joan eta egun bat etorri. Beti aurreko eguna baino hobea egiten saiatu behar duzu. Gainera, deskantsatu egin behar duzu. Eta elikadura zaindu. Hori guztia, pixkanaka egin beharreko prozesua dara uste. Egunerokotasuna aipatu duzu, alimentazioa, deskantsua, entrenamenduak. Zein da Iraitzen egun bat? Gaur egun egunak oso lotuak izaten dira, ez? Esan bezala, lana egiten dut, jornada osoan egiten dut lana, bai sorte daukadala, ordutegiak nahiko txukuna direla, arratsaldean nahiko goiz libratzen dut. Orokorrean arratsaldeak goizak lana egiteko izaten dira, arratsaldeak entrenatzeko, bi egunetan bai lanean hasi aurretik goizean korrika egiten dut, eta ondoren baita ere bigarren saio bat, beraz esango nuke, aste askotan, batez ere maratoko prestaketako asteetan egiten ditudala 7-9 saio astean, ez? Arratsalde guztiak astelehenetik ostiralera entrenatzeko izaten dira, entrenamentuak naiz eta ordu terdi, 2 orduko entrenamentuak izan daitezkeen, aurreko beroketak, ondorengo lanak, eta arratsaldean 3 ordu errexe eramaten dituzte, ez? Orduan, esango genuke arratsalde osoak pasatzen ditudala entrenatzen, eta asteburuan normalean goizez entrenatzen dut, eta saiatzen ez, batzutan taldearekin entrenatzen dutenean goiz osoa eramaten dit, eta bestela nahiko goiz entrenatu, eta gero familiarekin saiatu zerbait egiten, ez? Ikusten den bezala, astean zehar nahiko lotu ebiltzen ez entrenamentuekin, eta familiak ere nahi du zerbait, ez? Eta nik ere nahi du familiari zerbait eman, saiatzen naiz asteburuan egun bat goizetik arratsaldera nahiko libre izaten, eta beste egunean bintzat arratsaldeak bintzat libratuta zerbait egiten, ez? Zuri ikusi zaitu denean, Iraitz, lehenengo esaldi etorri zitenan, nire aitak asko erabiltzen duen esaldi bat. Jandako ilarrak bai, baina jangabeko gizenik ez. Zenbat kilotan zaude, gaur egun? Ointxe bertan, esango nizuke, nahola nire pixuri bajunian. Egia esan, aldaketa batzuk ere izan ditut, lesioaren ondorioz, izaten dituen beste arazo batzuen ondorioz, arazo esango genuke tripako arazoak, entrenatzean sortze zizkian arazoak, ez? Komunera joan beharrak, lasterketa batzuetan ere arazo handiak izaten dituen, eta orain dela ezain beste, aukera ezberdinak
saiatu ondoren eta arrakasta handirik izan ez eta gero, nik uste teklarekin nahiko asmatu dugula, noski aurreko guztiekin bezala, sakrifizio handiak eginda, elikadurarekin zerikusia dugu kasu honetan, elikadura oso zorrotz bat ari naiz jarraitzen, eta elikadura oso zorrotz horrek gehi entrenamentuak esan bezala ez, oraintxe bertan inoiz izan diren pareko edo gogorrenak izaten ari direlako, ekarri nau grasa jeistera eta pixua bajo izatea ez. Elikaduraren garrantzia hitz egin duzu, tekla hitz egin duzu, zerbait esateri badago, karbohidratuak kendu dituzula, proteina eta grasetatik tiratzen ari zarela, zerbait aipatzerik bai? Bai, aipatzerik dena ez, haien hori entzun da gero, jendeari ez dizkegu ondia jarriko, baina bai, egia esan, gaur egun lakteoak kenduta dauzkat, lakteo guztiak, jogurrak, gazta, esnea, dena. Bestetik glutena ere bai, horrek asko dieta asko zorrozten du ez, otorduetan ogirik ez jaten, normalean, eta jaten duten ogi apurra, goizean tostadaren bat edo beste, glutenik gabean noski. Gozoak ere ez dauka lekurik nire dietan, eta naiz munduko txokolate zaleena. Beraz, pentsatu zen ezakete, ze sakrifizio den niretzat. Eta gozorik ere ez, gozoarekin erlazionatuta, azukrea oso gutxi, entrenamentuko momentu uneetan, isotonikoak eta horrekin erlazionatuta maratoia noski hartu behar diren karbohidratuak, horiek askotan azukrea izaten dute, horiek bai, eta horietatik aparte dietan ez daude ez. Otorduak egiten ditut, postreak apenas, eta hori, entrenamentu gogor batekin erantzita, pentsatuko zuen bezala, oso zorrotza da ez. Karbohidratuak nire kasuan asko, arroza asko jaten dut, goizetik hasita, gosarian ere arroza jaten dut, eta gero bazkarietan, afarietan, entrenamentoen arabera, baina nahiko arroz, eta gero barazkia asko. Ez ditugu gazteak ikaratuko, sakrifizioaz asko hitz egin dugu, batzen bestaldeaz hitz egite ere, sakrifizio guztik zerbaitegatik egiten dira, nire hautaketak dira, beste zerbait jasotzeko. Esango dugu disfrutea edo gozamena. Zer da disfrutatzea iraitentzat? Gehiago da titulu bat lortzea, zerbait irabaztea, marka bat jartzea, edo zerbait gehiago da barne satisfazioa lan ondo egindako lanagatik, zer da disfrutea? Bueno, zaila da ez, horren erantzua ematea. Azkenean, ni pasatu naiz ez, horrelako egoeretatik ez, zerbait handia lortu, eta lortu duzu, sekulakoa da, eta horrengo gunean pasatu da. Joan da. Sekulako lan egin duzu, lortu duzu, eta joan da. Eta agian, sekulako lan egin ez duzu lortu, eta joan da. Beraz, lortutakoa ere, ez da gutxi ez, sekulakoa da, lortu badezu, hor dago ez, beti irako. Niretzako, hori da ez, azkenean helburu bat jarri, eta barne satisfazioa niretzat da, helburu hori lortzea. Helburuak gero eta zailagoak izan dira nire ibilbidean, eta horiei ematea ez, horiei buelta ematea edo helburuek gainditzea, gero eta zailagoa izan da ez, eta egunen batean iritsiko da helburu bat, lortuko ez dutena ez. Baina niretzat beti hori da ez, niretzat barnerako helburua jarri eta horri aurre egitea. Aipatu dugu 36 urte eta satisfazioa benetan norbere helburua jarri eta lortzen joatea, ez? Oraindik badakit helburu asko dituzula aurretik eta bide luzea dituzula aurretik eta opa dizut, baina nola gogoratu izan nahi duzu Iraitz? Iraitz arrospide, mendikan urte batzutera erretiratzen zaren egunean, Iraitz arrospide, esandakoan zer nahiko zenuke gogoratzea kirolzale horrek? Bueno, azkenean nik uste etorkizunean, gustatuko ditzaidake, norbait izatea, gogoratua izan den norbait, ez? Korrika munduan esan duke, ez? Korrikalari on bat izan zen, ez? Gipuzkoa mailako korrikalari on bat, onenetarikoa, maratoian, hitz horiek potoloa dira, ez? Eta gustatuko ditzaidake, aitona bat naizenean, jakitea, ez? Iraitz arrospide korrikalari on bat izan zen. Horrek benetako satisfazioa emango zidan, ez?
Eta baina horretaz gain, gertukoenetan, ez? Eta hori azkenean pixka bat zabalduago dena, ez? Ezagutzen zaituen jendeak eta bar. Baina pixka bat gertuagoko ingurunean gustatuko ditzaidake Iraitz nor zen, asko sakrifikatzen zen kirolari bat, gauza handia lortu zituena, baina asko saiatuta. Eta balore horiek zituena, ez? Sakrifizioa, egunerokotasun hortan ekin eta ekin, nik uste hori dela benetan gustatuko ditzaidakena, gogoratzea inguruko jende horrek, ez ezagutzen nauen jende horrek, ezagutzen ez nauen jendeak noski ez daki, ez? Zer suposatu duen, zu egin dituzunak egiteko horrek zer suposatu duen, ez? Azkenean, kanpoko jendeak emaitza ikusten du. Emaitza eta emaitza hori baloratzea gustatzen zaizu, emaitza hori. Baina ezagutzen zaituzen jendeak emaitza baino gehiago ikusten du. Eta hori baloratzea, benetan horrek betetzen hau, ez? Gertuko jendeak pentsatzea, asko saiatu zela Iraitz, ez? Egin zituenak egiteko. Kanpoko jendea ez dakit gogoratuko den Iraitzetaz, espero dezagun baietz, baina gu behintzat ziur gogoratuko garela, lehenengo bigarren saiotxo honetan, segi pelotan txokoan, zu hemen izatea. Eta oroigarri modura eskatuko dizut, Iraitz, zure filmatxo bat egitea, bai? Eta hementxe gordeko dugu. Eraz, asko eskatzen baldin bada, zure filmatxo bat egiten bai guzu. Eskertuko dizut. Hori da. Eta, horrelaxe edarki, hau hementxe utziko dugu. Eta nien partetik, mila esker, eta segi pelotan. Eta sorterik honen datorren igandean Biobian. Mila esker.